Ideia dator Angel Azkarraga Matxitxaren gandik. Matxitxa izan zen 80 eta 80 markadan kasi lehendabiziko manager Euskal Herrian, eraman zauan Ruper Ordorika, Adriun Tremen, Zutagar, Negu Gorriak. Gizona Labanan bizi da aspalditik, Sarriren laguna da, eta orain dela 2 urtekazik hona etorri zen, hainbat zinegile elkartu zituen eta esan ziren bitu. Martzan jarriko dugu proiektu bat, pelikula bat, gaina izenburua ere berak ekarri zuen, gure oroitzapenak, eta ez Sarriri omenaldi bat egiteko, hori oso hasieratik oso garbi gelditu zen, baizik eta Sarriren unibertso literario aberats hori aldeun neurrian pantailara eramateko. Eta gero gure aldetik ere ez dugu markatu izan oso marko itzia, zuzendari bakoitzak askatasun guztia eduki dau, mundu horretatik pieza bat edo pieza batzuk, bai poema, bai novela, bai ensaio, nahi izan dutena, eta horren gainean euren prismatik, euren begitatik ikusita beste lan bat sortzeko. Horrek zeraka? Askatasun horrek suposatzen duela zaitasuna dana koordinatzeko momentuan. Hurrengo astean aurkeztuko dugu hilaren 27an, Zinemaldian Zinemira atalaren barruan, gure oroitzapenak filman, eta esateko posik gaude. Guk ez genuen besterik espero, badakigu Zinemira dela bere tokia, Euskal Zinemari dagokion tala. Eta hona aprobetxatu nahi dugu Zinemaldia alde batetik filma bera ezagutarazteko, ahalik eta gehien, Zinemaldia aukera ezin hobe ematen duela, eta gero beste alde batetik gu geu adabaki ekoizpenak bezalak, produktora bezala lan egiteko eta harremanak egiteko. Urriaren 10ean iparraldean estrenatuko da, eta 19an hegoaldeko hiriburuetan. Urduri, posik, eguna llegatzeko gogoa, lagunen aurpegiak eta familiakoen aurpegiak ikusteko gogoa, eta nik ere pantaila handi batean ikusteko gogoa badaukat. Guk bilbotarrei gonbita, pixkate batez ere Sarri ezagutzen dutenei, nik uste jakingo dute identifikatzen bere ipuinetan, bere poemetan dagoena, bere tematika. Eta ezagutzen ez dutenentzako bada modu bat bere mundura hurbiltzeko.